etorri gamer ontxira. Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntziaren 6. denboraldiko 15. atalera, danera 150. Atalera iritsi gara, eta badakizuen bezala, astero Gamerauntziaren Twitch kanalian bosterdietan batzen ga, pixka beranduago gaur, baina hemen gare, eta horren ostean naiz irratian astearte gauetan, 12 aurrera entzuteko aukera izango duzu FM-ean. Eta bukatzeko zela ez, ohiko plataformetan aurkituko dituzue gure saioak, iVoox, Peertube eta bestelako plataformetan. Gamerauntzia Euskal Bideojoko zaleen komunitatea gara, eta gamerauntzia.eus webgunean aurkituko duzu elkartare buruzko informazio dana, eta baita parte hartzeko taldeak eta beste informazio asko ere. Ni Damian Madina Baitia naiz, eta nirekin die Aritz Odriozola eta Landen Unzueta, hau pasuek. Apa. Bai, arratsaldean barriro. Hori da. Albistetxo batzukin gatoz, ez? Analiziak urrengo atalerako lagako ditugu. Kriston jokoen patxoak ingatoz Game Awardsetatik, beraz. Albiste asko daude gaur bai. Aritzi da zoratu biherren, bai. Zenbat lehi dauzkaten irikita. Hori da. Bai. Bueno, badare ez, gauzak, eta onerako be, bai, ez bakarrik aritzen txarrerako. Haizik eta salian onerako, eta ikusiko dugu. Ez dakit, zerbait komentatzen edo zehazia aurretik, botatzea, sententzia... Nik uste dut, justo, Game Awardseko kontu doaz, beste danak izi gatu izela, ez? Ez dekugu beste txikirik ere komentatako, esango dugu, orokorrien. Bai, ez que ikusi ginoan, bai, ez? Ontsa ja, abenduan erditik aurrera, ez zegoela ja gauza ondiri, dana bukatzen da, eta jolasteko garaia dator. Horixe bera. Orduan igaitzik Game Awards eta, iragarpentsuek hor badagoela zer komente. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. The Game Awards, ero jokoen sariak itzultzen ga, beste urte batez, eta aurreko saiotan izendapenak komentatu ginu zen, baina pasadan astean ja jaialdia ikusteko aukera egon zan, eta bertan agertutako bideojokoak eta irabazletako batzuk aipatzeko garaia da, ez? Lehenik eta behin, zela da, ja mundu guztiak sekixen kontua, ero pentsatzen ginen kontua, ez? Komentago ginen bezala. Irabazlea, urteko jokurik onenaren irabazlea Game Awardsen arabera, Clair Obscur Expedition 93. Eta, errez, ez? Irabazi zebala esango dugu. Bere zentua bai, ez? Komente baina, analizien manien, irratzaioa, bera kargaidikola, urteko jokurik onena. Azkenengo 10 urtetako jokurik onena. Neretzatala da. Hori da. Baina, aparte ez esan behar dago, baldin badoz kasu 13 nominazio, eta espoz irabazten, ez? Irabazlea, izate oso, pixka eta jarroa da, ez? Irabazlea beste bat, eta gero nominazio pilo bat, beste tal pilo baten irabazten dozu. Gertatu leike, baina jarroa da. Baina, bere momentuan analizia edo nominatuak aipatzeak honezan, zenbait kategoriatan zentzu handirik ez daukan Clair Obscur egotea, indi debutanteen artean da adibidez, eta horre uste gainera sariek irabazi ditula, beraz. Bai, pixkat sari asko irabazitu, eta nire ustez merezitakoak, baina zenbait tokitan ez zuen egon berko, eta horiek irabazin ditu. Gertatzen dana indi eta debutanteak eta gero dana da pixkat, ez dago arau zehatz bat, ez? Da indi, zer da indi? Eta mundu guztia dauka indirentzako definizio bat, desberdina. Da irua bat zer da mesela, ez? Tripla bat. Jende guztia dauka bere definizioa batzu die dirua gaiti, beste batzuk estudiaren tamaina, beste batzuk, ez? Atzian zein daukan, hemen antzera. Independentia zer da, zuk erabakitzea zer egiten dozu zure jokuakin, edo ez eukitzia diru bat atzetik, ero estudioa izatea txikia, eta debuta, ze estudioa berria baldin bada, baina jendea baldin bada beste estudio batetik datorrena, da debut, ez da debut. Baina nola ez dagonez, zehaztuta. Azkenien, edo sartu zenik, eta... Hori da,
Osea, berez megabonke irten zan bezala, batzuk megabonkekuai egosten dutze ba, publizitatea egiteko izabala atzera. Ez dakit bese puntutaraino, egotea Game Awardsetan eta irabazteko aukera eukitzia, igual etxeban ikusten berak aukerarik be, ez dakit. Jo, publizidadi esan daitut, alde batetik bai, bestetik egotie ehundeka pertsona boskatuko daben menu baten, ez? Zure jokue agertzie, hori da publizidadi, hortik urten egin da, orden, bueno, alde batetik bai, bestetik ez dakit. Bai, ados, nik esaten dut, entzun dien gauzak Claro. eta bai, auskalo, ez da. Ze joku da, no. Igual, esan. Ez, aurtengo Game Awardsek titulua jarri berko neoke esango nuke da, eta aurreko urtetan ikusten nahi gana da, eta da, A-bikoitzak edo bajuokoak adiela jolasik onenak bihurtzen, eta A-irukoitzek ez dutela bate inovatzen, eta betiko gauza berdina eskaintzen dutela, eta ja jende pixan askatzen ari dela. Eta nik uste hori sarietan garbi ikusi dela. Bai, zuk esan dozu, ez da behin inovatzen. A-irukoitz bat normalean, doia, diru askokin, baina formula esplotatzera. Ja, existitzen da formula bat esplotatzera. Ez dau jokatzen, ez? Ez dau hartzen arrisku hori. Eta esposo hartzen arriskurik be, normalean, a ver, manetza da Steven Spielbergen pelikula baizela, ez? Eta, a ver, oso nadie, baina die sortziba, beti da igualak. Ez dakit beti da otxenterua, beti oso entretenidua, eta baina beti oso antzekua, eta ez da zerbait berria proposatzen, eta beti daukazu produktu bat oso ona, igual sortzi bat eta inkluso bedatzi bat eukizenke, baina zelatarako oso amarra, ez? Espadozu ezer berriri proposatu. Guzti zagoz. Eta, bueno, esan behar da hori, irabazi da benan arira, kleroskurre justo irabazi eta urrengo bi egunetan ero, doako gaurkotze bat eguneratze bat, ez? Kaleratu zebela, hainbat kosmetikorekin, eta inkluso misio ero satiren berriren bat, entzun dut. Bai, uste dut momentuen bertan, sarize hartzen egon momentuen kaleratu biela gaurkotzia. Eta lapur bete eskertzeko, ez? Salientzat, eta, bueno, boskatu da benentzat joku ere amaieri emoteko, eta dibedien, eskertzeko, endaben lana. Eta hori da, gehitzen dugu gune barri bet, bertan etxai barreze dauz, jantxizek, erropak, bueno, apur betanetarik. Eta horretaz gain, abesti barriren bat edo beste, Steam Deck-antzako eguneratzi sartu dabe, rendimendu betut eta unantzaren ez ja Deck Verified sistema barruen dau jokue, horbe bildira apureko zatxukuntzen. Baina bai, doako ezeteko nahiko potentia dela moten du bintzat. Eitu. Bueno, ondo dago. Azkenean ez, beren publikoa zaintzen da, ikusi da. Bai. Eta, bueno, nik uste dut, eta hemen 3 egongo gala, interesgarriena, eta berez urrengo egunia mentzat nik begiratu nebana, ez? Landerreak gitaratzen zijoian egian, diela iragarpenak, ez? Game Awardsetan egin zituen iragarpenak, eta badere esusteko batzuk, eta gainera asko berotzen gaituen esusteko batzuk mentzan kasuan. Eta nik uste hortik aziko zehala jola sortatik damien, ez? Hori da. Zure errege izango dana. Hori da. Bueno, a ver, nire ustez, eta ez da, honi buruz ibiliko za, ez? Netzate fotor izango da potenteetako bat. Bueno, RPG-ra bideratuta. Ez dakit honi gaitxik esate zinuan? Bai, berez divinetik gaitxik ibinaz. Larian egaitik, bai, ez. Esaten eske bai, larian eri gustatze jat, baina, bueno, ikusi duguna da, ni divinitiak ez ditut asko jolastu, egia da RPG eta proposatzen da bena gustatze jatela, Baldur's Gateekin egin da bena zoragarria pentsatze jat, eta hor dare biak, ez? Dago bat fotos bat gero hitz egingo dugula, ez dut esango orduan zer dan, eta Divinity'a, Divinityan ikusi dugun trailerrak azkenean oso itxura ona, oso iluna, incluso esango nuke RPG erdi arokoa, baina oso europeua dala, zentzu hortan. Gordinagoa eta bastante ez da salvajea, ez? Larian izateko itxura ganez, badoia gero eta gehiago iluntzen, nik uste dute Baldur's Gateekin pixkat ez zentzu horretan, baina beste zentzu batzutan gehiago atrebidu zen, ez? Divinitik gentozenetik baino, pixkat. Eta hain badabil, ez? Baita, pentsatzaile hori oso potentia da. Bai, egon dire kesaketa danaz, The Game Awardseko trailerrien
Larenen katien, YouTube katien, bai ageria mesu eta zikiran izan ez, bidizio gogorra dela. Baina de Game Awards zan agertu zati hori, zan agertu mesu hori. Hori, klaro, hasi zan jentik ikusten, eta trailerra da, hasta keribet, oso violento da. Eta, bueno, baeko Ze, momentu pare potente bat, hor. Lander zer dutan izan zanan? Estatu batuetan. Esango neke, arratsalderantza, iluntxerantza izango zela, bai. Baina, karo, ja, saio hasten da momentutik izaten dabe, hemen bat bidizio dauz, eta asko helduentza dire, orduen mature, salkapen hori jartzen dut guazik bat. Zure, zela da, zure ardurapean, ez? Diskreziora. Bai, Hori da. saio osoa, ez da bakarrik Your trailer bat. discretion is baizik eta advised. hori da. Vale. Ba, bueno, ez da, nire asko gustau jaten, bideoa. Egia da hori, ez? Ba, larian be oso ona da sinematikak egiten. Ez dela Baldur's Gate 3-ren hasierako sinematika, introko sinematika ikustia besterik ez dago. Baita, geniala dela, da brutala. Eta hau onjokan eta Lander izan dara violentoagoa da, zentzu batean, azkenean esplizitoagoa dalako, bai. Bai, oso. Baina ikusiko dugu, a ber, zertan gauzatzen dan, ziurrenik ondo egingo da lana, azkenean da estudio bat momentu honetan fidagarritasun handienetariko emoten doztanan eri, eta seguramente gehiago disfrutatuko dut, ero ziurtasun gehiago dauka disfrutatuko dutena produktu hau, foto errori baina ez da git, ni, karo, oraintxe komentatuko dugu, baina bai, ez da git, gustora, oso gustora, egia esan ikusen dituan honebiak eta esanean, ze ondo. Aran dabe bai, epatu behar da, Divinity berez ezaguna izan original sin azpizagigaz, hori dala ez, Damian entzat ez, RPG, Baldur's Gate estiloko joku dana, baina aurretik sagie bera existitze zan, baina gehiago zan RPG jokoen saga bat da, Diablo estilokoa. Divinity hone barrizek, ez dakigulez, ez azteko azpititulurik ez ez, orduan ez dakigu nundi joko da ben. Suposatzeko da, ja Baldur's Gate 3 narrakastin hostien, alde horretatik jarratxuko da bela larenekoak, baina auskalo, igual gauz beste joku mota baten aurrien be bai, Ja, bai, ez auskalo, baina ikusiko dugu, azkenean sinematika batekin ezin dozu asko esan, baina neri ja konpainiak ematen daztan konfientza gaitik, ez? Eta gero zuk esan dozuna. Ni Divinity zaharrak ezagutzen ditu, eta askotan esatena, Divinity, eta hainbeste gustatzeko jendiari, ez? Eta gero, karo, original zinek ez dakazir ikusirik. Eta ikusiko dugu, hau edan, baina bentzat momentuz, jaipa sortuta. Bai, hori bai, luzerako doa, azteko argitaratxe datarik, azteko plataformarik, azteko zebez, orduen Divinity Bars ikusteko denporatxo pasio birko da ondino. Bakigu lareanik proiektu hau dekola esku hartie, baina gero beste batzuk be etxeko asmoa dekola, ez da gauza bakarra. Hori da. Erakutsi zuten beste jolas batekin jarraituz, eta orain dela gutxi beste bertzio bat atera dute, bere ohiko Metroidvania shooterretik aldentzen zena, azken finean, lako Left 4 Dead estiloko bat zen, baina, kontrolek jolas berri bat anuntziatu du, azkenean hack and slash akziora bideratuta dauna jolasa, eta ikusi beharko da, beti zaten kontrolek unibertsua oso interesgarria da, azken finean kontrol bera, Unlawake ere bertan gauzatzen da, baina, karo, nahi bildurra mateit jolas honain, naiz eta hasiera batetan ondo pintatzen duen, da justu aurretik atera duten jolasa, Left 4 Dead estilo horretakoa, non ez duen bate ondo funtzionatu, eta nibentzat ez ditu kritika onak entzun, alderantziz, nahiko txarra entzun ditut. Hortaz, alde horretatik beldurra mateit. Baina, nik ustet eta espero kontroleko remediko talde principala ez egotea gauza hauek egiten, baizik eta urrengo kontrol izango litzatekena joko betiko modukoa egiten jartea, eta hauek, tartean eta zendian spin-off batzuk izatea. Bere esan dabe, kontrol resonant hau jarraipena dela, kontrol B dela, esan dabe. Bai? Bai. Osa, ez da spin-off moduen hartuko, Naiz eta oso desberdin izen. Ja. Beira, ez dakit hori izan zeatik formula aldatzen duten, oso ziurrean berko dute jolasa ona izango dela. Genero aldatzeko, ze hori osta osoiko izaten. Ikusi harko dugu, trailerretik bintza, trailerak itxura ona dauka, baino gauza gutxi izaten du jolasatik. Oraindik simpleki cinematika da, gameplaytik iaztegu ikusi, beraz,
Bueno, amaieran agari dire horre iruditzu batzuk Bueno, bai. gameplayenak, eta egiz izan, hori, da, gitxi gora, Devil May Cry, Nier, Bayonetta estiloko bideojoku bat esango dugu, ez? Karakter action game izango zana. Eta bertan ageri jakune da, eureko protagonistien, Diz Faidenen nebie, ez? Elengo jokuen bere bile biltzen ginen, bueno, hemen jarraipenien, bera izango da protagonistie edo protagonistetako bat, eta jokagartasuna aipatu dugune, guztiz aldatzen da, olako eraldatzen doan arma bat erungo dugu, bidizoan mailu erralde bedoa, baina beste forma batzuk, beste itxura batzuk hartuko dauzela be ikusleike, eta hori kolpeka, saiestiekaz, gorata bera, izan nahiko itxura berezi eta zoroa deko, oingoan bulegoan girotu biherrien Manhattanera joko dugu, baina bueno, kontrol estiloko Manhattan, ez? Oso zoroa, Inception filmi gogorak hartzen dugu. Eta jo, igual, areitz bak ez dala zure estiloko jokue, baina niri behitxet honek pillo erakarri dozta. Bai, imaginatzet, bai, ze azken finean, zure gustatzen zaizkitzun estilo hortako jolasa. Nire batzuk gustatzen zaizkit estilo hortakoak, baina oso arraro egiten zait genero aldatzea jolas batek historio printzipalai dagokionez. Gero bai, epatzen da ez, claro, erakutsi deskue Dylan Faden, protagonista barriz, baina igual, beste bere arrebie egongo zala hortik eta beragaz lehenengo joko mekanikak ikusko onduzula bueltan, auskala, oinoko asko faltea, 2026-rako iragarri dabe, baina tatarek emon barik, osake, atzeratu lehike lasai batien, eta printzipioz kontrol resonantau PC-erako, PlayStation Posterako eta Xbox Series-etarako ikusko dugu. Bueno, neri be gustatu jat, kontrol, eta itxura ederra ikusi dutzat, eta hori, lehengoan jokan daga pendiente, eta gogoa be bai, eta instalatuta dauzkaten joko estariko bat, baina on jokan estatzaten asartu, eta erakarri nau, eta batez be bigarren zorak erixo honek, geixo. Eta oin bai, fotora, segaitik fotor, Fate of the Old Republic, Star Warsen beste joko bat datorrela dirudi. A ber, joku hau bebai pixka lareanen abezela. Izan leike, kristonetako kakamokordua, ez dakigu. Ez dakigu benetan, zela egingo da ben, zer egingo da ben, benetan zer dan. Azkenean ARPG txandakako ero, bueno, bentsate denbora geratzen zeban ARPG bi horrek egon zienak ez, Knights of the Old Republic bat eta bia den jarraipena izango dan, ez? Baina, hola baldin bada, eta estilo berdinetik, eta apartatu grafiko horrekin, ni asko beratuko nuke. Onjokan 2027, aipatzen da, onjokan ez dakigu zer izango dan, baina, bai ikusten dira, nire pizkatu horren zoztan ilusinio, ikusten dira hiru pertsona, robot bat eta bi pertsona irtetzen diren espaziontzi batetik eta doia zen, ez, norabait, eta hori bai da oso kotor, ez, hiruko taldiak izate ziren normalean, hiru arteko taldiak, eta, bueno, mogitze ziren mapa desberdin pilo batetik, planeta batera eta bestera, eta horren roleko, ez, elkarrezketak, boteriak, habilidadiak, dana roleko joku bat izango bazan bezala, eta, ez dakit, nik ikusi dena gaitxik, izan leike euneko eun, baina, beti dago aukera ez izateko, eta nola oso goiz gabi zen, bueno, ez daukate, ez, itxaropen guztia, baina, bai, asko berotu joan. Ez, azkenean dibinetekin pasatzen dan iguala. Zer izango dan ez dakigu, daukuguna da sinematika bat, baina asko posten naiz, ez, egotia gaitxik sinematika hori. Bai, eta igual Damian bai epatu bihar da, arrasaiko zuen, sinematiki da, ez dakigu zehazkin dundi jungo diren mekanika, proposamena bera. Baina Lucasfilm Games batu dela Arkanaut Studios talde barrizegaz, eta zuzendaritzan Casey Hudson dau, hau da, Kotorreko eta Mass Effect trilogiko zuzendaritzen orduen. Pentzen nahi dugu, baietz, ez? Kotorren oinordekoa izango dela fotorra, espero dugu. Bai. Mass Effect oso desberdina, Bai, hori behizta, baina... Baina, bale. Bai. Nik itxaropena badaukat, eta gogua, eta gainera oin izatu ez da zu hori posibe bai, baina, bueno, itxongin bihar, ikusin bihar, hori bai, gustau jalt pila bat, sinematika, niri Star Wars, ez dakit, esango neban, hain salia nahi zen, baina estetika aldetik eta batez ere jokuen munduan, pentsatzen dut oso ondo egiten da gara, niri azkenean Jedi Knight Academy eta bestia esan, Outcast zen.
Jedi Outcast. Bat, eta bi Ba, Outcast, eta gero Academy. Bueno, bai, eta gero hori bai. da, eta gero Academy, eta pentsatze jaten Gisa doaz, kristonak bai. zela. Bai. Bai, baina horre biak batez ere, Zien batez bez laser espatakin, boteriak, oso txukuna zien, bai, gero dare bestiak, ez? Dark Forces eta, bai. Bai, ejate etortzen nahi, baina, bai, Force Unleashed eta honek. Baina, Bueno, horrek baina, zen oso esan ona. gure neban, Jedi azpizago horren barruen gehiago dozela, ez? Kalkatarnen historizo hasta azten. Outcast, Bai, da sarragoa berez, ez dare, Bai, baina da jostagarritasun aldetik eta niri motor horrekin egin zegena, Bai. akademikin batez be piloa gustatzen gaten. Mhm. Eta gero, egongo da beste bat, Galactic Racer, baita, dala izarretako gerraren beste joko bat, eta bueno, oso egokia, ni bere garaian be, Nintendo 64 irten zen, Pod Racer, gero, ez da gizela zeukan izena, baina esan azkenean lehengo pelikulako episodio 1ko karrera horrek egite zitsuenak Tatooinen, oker ez baldin manago, Hori da, bai. honek berez Anakinek parte hartze zebana, ez? Eta oso erakargarri esan, etza gara hartan, nik ez neukan kontsola hori, baina beti geratu nintzen gogoakin hortara jolasteko. Eta bueno, ikusitakoan, argi eta garbi, ez? Horti doia zela tiruak, igual oraingoan lortuko dut. Hau probatzea, ze bestia, begia esan, sekula ez neban lortu, eta sekula ez dut gero esen mulatu, ez esebez. Baina bai, oso polita, azkenean berriro berdina. Star Wars daukana oso potentia da, simbolismoa, estatika, eta kotxe eta nabe eta rollo guztietan be, oso ondo egiten da, nere ustez. Eta ez dakit zela izango da, ez? Gero hori manejatzea, baina nik uste dut txukuna izan leikela, bai. Bai, gana interesgarria, honen atxin egongo da Fuse Games, dala Burnout originaletan lehenendako Criterion Studioko veteranana, orduen, bueno, nahiko izen potenti dago, gero ez dakit lortuko da maila altzi edo ez, baina interesgarria edo bentsat, bada. Ez dala esperimentu bat baino, ez dala izango lehenengo saiakera bat, da pertsona bat ja, ez? Seguramente idearen batekin joango dana. Hori da, bai. Hau 2026-erako doa, eta, abezela datorren. Abezela datorren, hori da. Oso posik, ni bentsat orain arte ikusi ditugun proposamen guztiekin, eta beste batekin, bueno, ni posik proposatzen da belako, hemen txatian, ez? Badabiz komentatzen, Erikek komentatu dau. Tomb Raiderren bi joku datozela, eta, bueno, bat izango zen Tomb Raider Catalyst, berri bat, eta beste bat izango zen Legacy of Atlantis berregitea, ez? 1986ko joku originalan berregite bat. Eta, bueno, berregitearen itxura esan behar da brutala dala, ez? Ni bere garaian Tomb Raider 2 errepatu neban, nire 486an osta eta kristonak egiten ibiltzezan joku bat, eta asko gozatu nebana bere garaian. Naiz eta asko ez neban aurreratu, adin horrekin, baina gustatu jatena. Eta gero urrengotara ibilin ditzan, ez? Oso ortopedikoa, oso berezia, baina aldi berian brutala esan. Eta bai, Tasio, Legacy of Atlantis berregin egingo dabe, eta itxura kristona da. Orain, bueno, ikusten zabiztena bideoan, justo zabizte ikusten Catalyst berria, baina gero ipiniko dugu, eta komendatzen dutzu, ez? Gamerontxia.eu zen sartu, eta ikusi berria, Tomb Raiderren proposamen hauena, ze Lara Croften, hori, lehenengo aventuraren berregitea, kriston itxura dauka, oso berezia, eta ikusten da, ez dala, ez? Benetan remake absoluto badala. Gaur eguneko joku baten, ez? Motorea eta itxura guztia daukana, ikusiko dugu gero jostagarritasun aldetik. Nik uste Tomb Raider oso ona dela, katalista hau ematen dau irtetzen diela ja, ez? Aurreko trilogia hortatik, niretzat oso ona izan zen trilogia bat, esan behar da. Eta ikusten da, lehengo impactatuko zaitsuena seguramente da, ikusten dozuen momentuan Lara Croft, ez? Lara Croft ja ez da berriro azkeneko pelikuletan eta berrietan eta jokuetan ikusi dugun Lara Croft hain gazte eta ez dakit argal hori, berriro bueltatzen gapizka eta hasierako Lara Croft horretara, egia da ez dela lehen zan bezalako exageratua, baina ikusten da, ez dela Lara Croft desberdin bat, eta ematen dago honekin proposamena
desberdintzen dara, bi pistola esanguratsu horrek, beti zeuskanak, eta, bueno, ikusiko dugu. Neri, beti gustatu izan jate, igual Tomb Raider hau, Uncharted eta baino gehiago, igual gehiago doialako plataformeora edo, ez? Armetara eta baino. Baina ez dakit zuek zela ikusten dozuen, edo zuen zerbait aipatzia. Katalista hau berez izango da, okerespana bien, bueno, saga originaleko atal barrizeago da, osea, ja beste trilogi hori itxitzen dugu guztiz, eta osea, lotuko litzateke, bai. trilogia hori kenduta aurreko atalera, Hori da, bai. Vale. Egiz da, niri justo originalak egiatzela horren beste guztan, oso mitikoa dire, oso nostalgikoak, baina zutin esune, jokatu apurre bai, baina gero gauza askotan traketxak direla iruditzeat, baina aldi berien 2013-tik hasi zan berra bilatze hori pila guztiat, Hirugarrena horren beste, Shadow of the Tomb Raider, jate horren hona iruditzen, baina horreko bizek Tomb Raider zein Rise of the Tomb Raider ikaragarrezek iruditzatzen horren. Penatxo apurret, hori dana alboratziena. Baina, bueno, alde batetik toketa esan bai, zen ikuste dut Lara ezagune lehenengo jokuetakoa dala, azken finien, eta hartxie barriro, beste lehenengo jokuen beste remake bat, beste remaster bat, horren beste gondire, eta bueltat emoti ebe ideia nahi luitzate berez, batez be saga originalagaz jarraitzeko asmo hori badikien. Horunia, grafikoki oso potente, Unreal Engine bostegaz, kokalekuek sekulako kalitatea irakusten dabe. Eta, bueno, igual komerillako, bota demoti joka hartasuneri bebai, tasiek ino moduen horren mekanika ortopedikoak, alboratzi eta ja, barriztute zelan datorren Tomb Raider hau. Hori da, eta, bueno, Landerrei gustora jartzen. Landerren. Hori da, bota Lander. Bai, esan ari duakatu, Ez da Lander gustoko jartzeko anuntzioa egin zutela baita, Bai, bueno, unotan, urtiotan, bai, hau ez ja, Yakuza gazgoa eta bera, Like a Dragon, atal piloa ikusi duguz, Segan sagako mafiosan bideojoku honena. Baina egize da, oindala urte batzuk, Toshihiro Nagoshi Yakuzan zuzendarize, sortzailea, gero bestean bideojokuten lan inekoa da Segan, Daytona USA edo Nintendo Gas F-Zero GX, joku asko garatu duz Nagosik, baina Sega itxi eban 2008 NetEase-egaz batera Nagoshi Studio sortzeko, eta hortik etorridaku euren lehenengo jokua izango dana, Gang of Dragon izena deko, baiko izen barregarrizek izan, simpletxu, Baina, bueno, ikusten da, Nagosik Yakuza gazein da benari jarraipena moteko asmoa dekola. Orduen, ikusko dugune da, barriro mafiosoan bideo joku bet, barriro Tokioko Kabukitxo auzora jungo gara, Yakuza sagan Kamurotxo deitxezan, baina, bueno, berez fizikoki ize gauza berazan. Baina, klaro, orduen kasu makirrio da, bueno, Yakuzako protagonistak historizoa guztiz alboratzen dugu, eta historizo guztiz barri bete hasiko dugu. Kasu horretan, Don Lee, Ma Dong-seok aktore korearra auke dugu protagonista, ikusi baduzu inoz Train to Busan eta holako, pelikula korear ezagunek bera agartzen da bertan, nahiko ezagune deko gaur egun mendebaldien bebai. Eta, bueno, ikusten dugu negatik, Yakuza noiko elementu guztizek bereganatuko dauz, mafiosoa, kolpiek, akzio mordoa, baina, oingo honetan, tiroketak bere leku euko da bela moten dugu, ikusten dugu irudize gaitxik, autoak gidatzeko aukeri ongo da, orduan ez dakigu mapien oraino helduko da. Baina, bueno, grafikoki Nagosin joku barrizek oso etxura potentieko, Gang of Dragonek, eta, bueno, oinoko datie ez ezagune da, plataformak ez ezagune dire, baina jarraitzen bigo da baiala bai, zalantzari parik. Arpegian animazioa ikusten eriz eta oso ondo daude egin da, Bai. Oso ondo egin da. Bai, izan ikusten da horre, netizek dirutxu emontziela eta Yakuzako oso ondo dauz, baina honek bueltatxu bete mote dutxia. Bai. Tope. Bueno, eta diruari buruz abizte, eta nik uste dute urrengo dabe diru asko mogitzen dela, eta jende asko oso posi jarriko daben albiztia dela, ze izan be Total War Warhammer 40.000 iragarri zeben, eta, bueno, Creative Assembly eta Segan artean, azkenian 40.000, igual, nire ustez, oin momentuan mentzate fama askoz gehiago daukan Wargamea da, eta Wargamea honetan Total War bat, ikusi ginoan bezala joan zan hastian, esan ginoan medieval leiru
Total War iragarri zen bezala, 40.000 hau taratzen da, eta 40.000 hau ikusten baldin baduzue sinematika, eta sinematikaren bukaeran, ikusten dane pixkat gameplayan zatitxo bat, nik ez dutela jolasten be, higiak kiskurtzen da, ez? Batzen duz dana tente, eta zentzu hortan, esan behar da, kiston itxureia, nire ustez oso ondo funtzionatuko den joku bat, eta agintzen ditue lau fakzio, Space Marinak, noski, orkuak, eldarrak eta Astra Militarum armadak momentuz, pentsatzen dut honek gero espansioekin eta gora joango diela. Eta pixkat egitezen bezala aurreko Dawn of Warretan eta itxura personalizatzeko aukera egongo da, azkenean gogoratu Warhammer honen funtsetako badala personalizatzea eta pintatzea bakoitzaren armadak eta ejerzituak, eta, koloreak eta ikurrak aldatzeko aukera egongo da, eta baita unitateen estadistikak hobetzen joango omen die, jokoan zehar. Onjokan ikusten ditugun irudiak eta bideoak alfa bertsiokoa dira, gutxi gora bera ikusteko ze itxura dauken jokoa, baina, niretzat kristonetako, asiertua da, dozkogu Warhammerren fantasiren 3 Total War, eta hau iritsi bia esan. Eta honek joko dago, nire ustez pelotazo bat. Bai, eta nik uste dut aurreko Warhammer normala gazpaz esan moduen, espantzino pila gongo dire, segurunik tan ondo bat da bideojoku, saga bat ikusko dugu negaz, beste pare bat agertuko dire, eta dana batera batzeko aukeri dauen barriro, hori da, guai dauena Total War Warhammer originalagaz, 3 bideojokuek trilogize batu behitzen da, mapak batute, unitatik batute, dana azten doa, azkenien, batu oso moduen, dirue gaztetie, dirue zautxie, Warhammerren unitate piloa dau, izaki piloa dauz, mapa piloa, eta hori da narutie olako joku batera, emozionetako da izan. Berezitzu moduen, normalien olako jokuek, PC-erako bakarrik heltzen dire, baina Total War Warhammer 40.000 hau PC bostien, eta Xbox Series kontsolatan bestreneko da, ikusko dugu interfazie, kontrolak zelan moldatzen da bezan, baina, postekoa olako saga potente bat, jente gizagoan altzia. Hau egin biasa benoen Switchean, Switch bian, nola dauken esagua. Bitxu, errengo dalako, bestela ondo gongo zan. Hori ze, oinoko luzerako, Total War Warhammer 40.000 beltzeko, baina pentsete... Jagoan apuruet, nagizetan amoten dugu, ez da horren beste jokua ez ikusten, bat ez bede 40.000-enak, baina... Nagisa, euneko neuan bentsatzen, bakatu, Lander, eske justo esan dozu hori, eta ni neuan bentsatzen da. Ostra, nere, favoritos lista, estimen dokaten zerrenda gogokoenena, haina ondisa da. Hasi bena izela garbitzen, egin gogokokoenak eta gero gogokoenak, hon behian, ez da egite, ezin da, erritmo honekin ezin da utzi. Eta zen bat egongo dire Warhammerrako bertan zerrenda horretan, ez? Bueno, eske bai, baina azkenean dana sartzen zoia, eta ezin da. Bai. Hiru joko jolasten dozu urtean. Ni bentset, bandel eta lako bildumaten lortute, Warhammerko joku pila, naiz eta ni ez izen horren zali, baina azkenien dinezu, ostras. Ni bere garaian, Dawn of War lelengua eta Soulstorm eta gainera zuk esaten duzuna, esan noenena, Dawn of War lelengua, eta gero ertetze esan beste Dawn of War bat, eta batzen esan lelengora, eta eta ere boss batero, kistonetako eduki pila batekin. Claro, hori be brutala da. Bai, zalantzari parik. Bueno, Warhammer, Total War, hasi nizten dugu, eta urrengo jokuregoaz, kasunetan, barriro IP barriuet ekarriko dutxuet, ze Soman eta Amnesia sortzaiek, Frictional Gamesek, beldurrezko aventura barrize iragarri dugu, ontos deitzen da, girotxez guztiz aldatzen da, ingo honetan, iargizen kokatzen da Samsara hotelera bideatuko dugu. Itxura batien, bizitzien, daizetien, misterizioak argitu gurien, orduen hotelin dauzen, helburu berbera, bete gure da ben beste bizilagun batzuk azibiliko gara, hotel labirintiko baten, eta aventura narratibo honetan pusliek eta misterizioak argitzie da helburue. Aurkezpena irudizio bate kristona, ni betiko lez beldurezko jokutrako kakati utzinaz, baina benetan ikusteko da bidizoa, ze estetika hona dekon, apur bete Arkanen bideojoku ekartzen duzko gora, Arkane Studiosenak, Prey edo Dishonored, estetika aldetik, Bai, zer leike bizokue bai, ez da, baina batez be pertsonaien diseinu da holan, oso landue, oso estetika berezizegaz,
Eta aldi berien, moten dugu, gainitxu biherreko puzliek eta zerrezan aukiko dabela, ze tanetarik ikusko dugu. Eta aldi berien, burbetez, body horror gore horretan barneratuko dizela moten dugu, ikusten dalako bizirik dauzen pertsonak, baina, bueno, buru erdi bitxute, esperimentu piloa, zorakerizek, bueno, aurkezpena ikaragarri iruditzate, eta jolasteko ez dakitz, baina, desde luego, bidizen bat ikusteko YouTubetik, desiratzen, kriston gogoak. Datorren urtien estreniko da Ontos, printzipioz, PC-erako, PlayStation Posterako, eta Xbox Series kontsolatarako, orduan, hau, wishlistera doa. Beste bat. Beldurrezko jokuk ez jarratzen dugu, kasu honetan ja sagutzen genuen bategaz, baina, bueno, albistetxoa aipatzekoa daz, zurrunburroen artien gora eta bera bile da azkenengo hilabetitan zier. Resident Evil Requiemek bigarren protagonista aurkeztu duzku, euretik ezagutzen genuen Grace Ashcrofteri Leon S. Kennedy mitikoa batuko jako. Eta, bueno, negaz, beste hainbat, berritxasun beka epatzen dabez Capcomekoak. Ze antzadanez, historizoa pertsonaizetako bategaz gainditzeko aukeriko dugu, hau da, aztezengo aventura lineal bat nun pertsonaiz aldatzen joango garen unin arabera, joku asterakoan bizetako baten artin autotuko dugu, eta horregaz batera, jokagarritasune aldatuko dela, komentetan dabe egile japoniarrak. Grace egaz, joku klasikoan, esango dugu Resident Evil originalan, mekanikak survival horror hori buelteko da, erroatara buelteko dire. Eta Leon egaz, Resident Evil 4, Resident Evil 6, aksinora bideratuta dauzen Resident Evil horren mekanikak bueltiko dizela moten deu. Bueno, ikusten dugune gaitxik, Leonek, italiarren ikusten da, motoserra, laugarren joko motoserra famatu hori, bere kontra jarrai berrien berak erabilko da bela, zombizek eta monstruak garaitzeko. Bueno, aldi berien, ostikoak, eskopetakadak, eta, bueno, tanetarik ikusko dugu Leon egaz. Gogoratzearren, ez askori falte, Resident Evil Requiem hau estrenetako, 2006ko txaileren 27 helduko da Switch B, PlayStation Post, Xbox Series eta PC-erako. Eta, bueno, lehen zein hirugarren pertsonan jokatzeko aukera duko dugu, nahiko itxura politzedeko, moten dugu Capcom topera datorrela Resident Evil barri honegaz, osake, barriro, ez da jokatuko duten, baina ikusteko desiratzen bintzet. Kuriosa ez, bir jokarretasun puntori nola ematen dioten bi pertsonaia ezberdinen aukera banez? Bai, Resident Evilen oiko gauza bat, ez? Beti zurra horrerrak bat ez be. Nahiko aventura laburrek izate ziren, eta horretara tiretxe mien, ez? Bir jokarretzen horretara, pertsonaia bat edo besti hautatxie, gero gauza desblokitan jutie, barrio jokatzeko aitzaki horregaz, ez? Eta moten dugu horretara buelteko dizela, osak ni beretan, superposiko negaz bintzet. Bai, txuro zona duka egiaz. A ver, bai. Eta, venga, oingoan, bir jokarretasune, baina beste zentsu baten, dakarren aventura bat ekarren edetxot, niri, ez da igual de Game Awardseko olako iragarpen handizenetarikoa, baina pilo harakarri dozte, Orbitals deitzen dan bideo-jokotxu berezi batek, Switch birako esklusiboa izango da printzipioz, eta agintzen dozkune da, apurbet, Damian hau zuretzat, It Takes Two edo Split Fictionen oinarri sekartzen dauzen aventura kooperatibo bat izango da Orbitals. Safe Farm Studioseko Japoniara garatzen dabiz, 2006en esterniko da, barriro aipatu duten moduen Switch birako. Baina batez bere aurkezpena da, pegizatek zartzen dana, ez? 80ko hamarkadako anime zarran estetiki hartzen dugu, oso lortute. Naiz eta irudimentsitan izen, emoten dugu, hori ezta, marrazkizek ikusten gabizela. Alako Ranma eta, bueno, anime klasiko pilo baten estetiki hartute. Baina gero jokartezen aldetik, batu dugune, It Takes Two antzeko sozer da, hau da, bi jokalari bilberko dire une oro, erronka, mini-joku, proba desberdine gainditzen. Oingo honetan Orbitals espazizoko iztari edo aventura zale batzun, bueno, girotxi hortik doa, premisio hortik doa, olako deabru itxureko tipo bat, eta beste emakume bat kontroleko duguz, eta, bueno, ibilko gara, bai, espazio entzizetan, plataforma taletan, apuruetanetarik, eta hori ze, jokarretzen aldetik oso ala izen moten dugu, oso aproposa beste pertsona bateaz jokatzeko, baina benetan dana da ikustekoa bere aurkezpena, ze politxo dagoen egin eta grafikoki ze ederra da. Esan, honuk ez da dela jolas asko estilo honetako adianak, kendutan oski bere garaian anime bat estilo honetako zela, adibidez Dragoi Bola eta hortan oinarritu duelako baino. Zela, estiloa esplotatu dutenak, nahi bintzet ez zait burura etortzen. Ja, hola neuren kabo sartzen daben anime estetik egin oso, ez? Ez,
Claro, lehen egotezien aipatu gonduna adibidez Inazuma Eleven, ongitxe aipatu dugule barriro etorritzela joku barri bategaz, baina gizela gero hori hostien bilakatu dela anime baten, berez bideo jokuetatek hasi izan. Orduan bai, egon dire alako kasuren bat edo beste, baina aspaldizionez, eta horren ondo gitxi. Ba, gustatze jat, esan dozu niretzat, negia nik, claro, oso zaila egite jatela olako jokutara jolastia, ze, diozu, zure denbora eta beste baten denbora, ja. Bai. Eta hori dana koinziditzea. Baina gustatze jat, eta nabil ikusten patroi bade, bai, nire gustatze jat ola joku koloretsu ñoñoenak, ose. Igual bai, ez? Bestia bai, baina hone asko gustatze jat, eta bai. Bueno, ja altxe gara adin batera, non violentzize baino, ez? Postasunea, letxasunea birdugula, orden. Bueno, ez dakit, niri dana gustatze jat, baina bai, begietatik sartu jat, hori. Hori da. Alde batetik Divinity dekozu, eta bestetik... Hori da. Ez dago ez esan biharrik. Hori da. Bueno, urrengo jokuegaz, igual ez da barriro, iragarpenik handiznetarikoa izango, baina pertsonaia mitiko baten itxuliri ikusko dugu Capcom aldetik, ze Mega Man barrize iragarri dabe, Dual Override azpititulogaz. Eta bueno, kasu honetan, robot urdinen mekanika klasiko atara itxuliko dire. Aztu Mega Man isa, aztu Battle Network eta alako, Legends bestelako azpizaga danak. Kasu honetan, Mega Man klasikoan jarraipena dala esan biherra dau. 2.5 dimentsioko estetik eduko dugu, hau da, pertsonaizek mundu ebera irudimentsitan egin egongo da, baina jokagarritasune, basando da moduen klasiko izen da, bidimentsiokoa izango da. Egiz, ez dugu ikusi gauza askorik, baina, bueno, neko joku koloretsue, alaize, etxai darronka barzea datoz, protagonistintzat be, Megamanen-txat, botere eta bilezek berrizek be ikusko dugu segurunik. Eta, buruzagin barrezek baitxe, horre lotute Capcomekoak Robot Master txain nagusiz diseinatzeko lehiaketa bat abiarazi deu. Orduen pentsen nahi dut ondino joku ez dauela oso urrun garapenien. Baina, bueno, Megamanen salintzat azkenik joku barri bet, ja postekoa da. Ze Megaman amaika oindala 7-8 urte, ez da hitz, jastren zala. Ez dugu kinize zebe alde hortatik, osak postekoa Dual Override dau 2008 esterniko dala jakitzi, Dino ere ez da geuse bakarra izango Megamanena, ze 40 urte hurrena beteko deu laster, ospatzeko asmoa gazdabiz Capcomekoak, eta zurrumurruna bera ez da izango Dual Override dau, ez da izango robot urrine jasoko daben titulu bakarra izango. Ia egizetan, ia euskauzen beste anime edo beste olako zuzerren aurrien, baina ondo gongo zanen, Megaman izaren bat edo Legends barriren bat jasotzi azkenik. Azta, letuak esan duzun bezala gustora hongo diaz, demorazko atera bejolasa, eta ez da bere nitxoa da, nitxoa handia, baina bueno. Eta, sortzu urte da makizunean jolas baten zai. Gustora hartzen dezu bai. Eta zailtasun handiko jokua izan da historikoki, orduan ikusiko dugu, hori zela betetzen da ben, ez? Espektatiba hori. Bai, oingitzi bilinaz Megaman 0-bin jokatzen, dala Game Boy Advanceko, bueno, nintzeko ataliko honetarikoa sagakoa giz izan. Eta, ostras, dire partida bizkorrak, baina edozein jakatzega ziletxe zara, eta, ostras, oso ongantzeta, baina aldi berien frustranti, bai, puntu bateraino, Venga, Capcomen beste joku batek jarratzen dugu, kasu honetan Pragmata, ezagutzen gendule, aspalditxiki bideo horra, berandutxiekaz, geroratxiekaz, asko kustek endun ez ala estreneko, baina azkenik kaleratxe datie jaso deu. Apirilin 24 estreneko deu Capcomek, plataforma nagusi danatan, oingo honetan Switch birako be estreneko dala baiztatu dabe, soinartin ez dagoen Nintendo kontsolako bertineri baiztatuta. Eta, bueno, espadosun ezagutzen, da olako 3. pertsonako akziniozko bideojoku bet, etorkizun urrun baten kokatzen gaitu, eta kontroleko dugu alde batetik gizaki bet, olako astronauta jantzi futuristi edaroan gizaki bet, eta beragaz batera gongo da neska androide robota. Jokuek proposten da bena da, alde batetik tiroketak, baina horregaz batera gongo dire lotute jakeo mini jokuek, hau da, ibiliko gara hor erasoak saiesten, tirokatzen, baina benetan gure etxaseri mineitzeko ume protagonistiegaz jaki inbierko dugu, solako mini joku simple batzukaz, eta gero hiltzeko aukeri euko dugu. Oinartien probedamenak nahiko iditzionak eskantzen dutzi ez, bueno, eurretik begon dire probatxu batzuk eta demo batzuk probetako aukerie edabeiden aldetik, eta ben Capcomek demoa estrene deu, momentuz PC-erako bagarrik estrene da, baina kontsoletara belduko da.
Osak proposamen honek erakartzen bazaitxue, horteko zue, pragmata esan dugu moduen, 2008ko apirilen 24 estreniko da, grafikoki oso potentie, Re-Engine garapen motorega zein eta niri behintzet Capcomen aldetik, proposamen barretxu bet jasotxiek beti posten dozte, eta ia, jogatzeko goagaz. Itxura, ona. Benetan. Bai. Bueno, eta hurrengoaz, Hurrengoa ez da horren albiste ona, baina ez da horren bestarako bez, Ez, baina, vale, ota. San, también. Ez, esaten dut, hurrengoa sinematika batekin bakarrik zelako pelotazo Joseban, ez? Eta bueno, pelota gauza gaixo jakitzen gabiz, badago hori albiste hori ontxe komentatuko dozuna, baina, bueno, neri beha pentsatzen den grabia, baina ez dakit, hainbeste hype eukitzea joku batek eta oraindik ez genkixenian ez ebez, ikusiko dugu. Bueno, suposatxo zaro ez eri buruz abizela, ez da, Damien? Hori da, bai. Bai, bueno, Housemarken bideojoku barrizek berez eukitzen man kaleratze dati, espero gendu, komentetan genduen, eurreko erratzaioren baten. Baina, hilabetetxu bet beran dutu da, azkenien datorren urteko apirilien 30 estreneko da PlayStation 5-eko esklusibo barrize. Eta, bueno, horregaz behintzet, ez da horren bestarako, hiletxu bet egiz izan, aguantetako moduko da, usteko moduko da. Baina, behintzet trailer barrize itxidu eskue, oingoan, returnalen oinordeko honek, historizo potentiago eukidiko da bela aditxera monez, ez? Pertsonaiak gehiago gongo dizela moten dugu, planeta oldarko honetatik ies eitxerakoan beste batzukaz berbaitzeko, eta, bueno, sinematika potentiago izango dela moten dugu. Baina hori ze, jarraitzen dugu zeten, bullet hell oso potente bat, aksinioa topera, saiestiek, tiroak, dana oso bizkorra, frenetikoa, ez dala edonontzako bideojoku, ni pentsena aiot, bat baino gehiago bonegaz, zorabiatu ingo dela, ez? Dana horren bizkor, danak horren beste argi, horren beste gauza ikusteko, nahiko solatzeko da. Baina aldi berien, barriro, oso proposamen berezide, naiz eta returnalen idei bera kopizitzen daben, ez hau txarto, oneri beste botat emoti eta honegaz jarraitzi, osak egia zelan datorren Housemarken saros bideojokua. Eurragoaz, beste bategaz, hau da saga bat, jokupila deko zena, jentik oso ondo berbaitzen da bena, baina inoiz zuten aprobe. Igual nonoz bai ibiginaz, garen baten edo beste, baina Aizkon batek gazkinen simulazio arkade bideojoku ezagunek, 8. atala iragarri dugu, Wings of Tip izenagaz, 2026ko helduko da printzipioz. Eta, bueno, hori zegaz genien gitxo gara bera, dizkeratu dutena, da Top Gun futurista flipada bat egiz esan, baina jentiek oso ondo jartzen da bena, Aizkon baten atal askori itxi oso honak zaino dut zies egiz esan. Jokalarizek, garatzaileek, eta bueno, ni behintzet, horreko hainoz izinaz probetako 7. Egoal etxaren ingot, eta 8. oneri aukeri emon bierko dutxat, ez? Aurkezpena oso nahi zen da, ikusi dugu alde batetik. Sinematika oso landu batzuk, bandainan kon bideojokuenak. Ez aldetik, jokagartasuna apurtxu edo ikusten izen da, eta, bueno, hori azkenien dogfighting, ez? Gazkinen arteko borroka bizkorrak, frenetikoak, baina aldi berien mundu zabal, historizo potente bat, sinematikatan pertsonaia nagusi mordoa ongo dezela, agintzen deuz bideojoku honek, osak igual sagileri heltzeko aukera proposa izango dela moten dugu. Bueno, 2026 arte itxaron birko dugu jokatzeko. Hor beti zala ez, Aizkon bat adia grafikoki espektakularrak, publiko generalantzat salgarriak, esan duzu bezala arkade puntu hori daukatelako, eta historio bat izaten dute, ez, azken fidean, pentsatu zaikzu, aireko egazkinen borrokan historioa sartzea arraroa edo zaila dela, baina Aizkon batek nahiko ondo lortzen dute hori, eta bueno, beste edizio bat. Azkenengoa, bere zaletuentzat, uste nahiko ondo atera zala, beraz, aber errepikatzen duten formula. Bai, ni beti biltzen hor estimen jarraitzen, eta krison iritzizedekoz, nahiko merketxuko goten da, baina lehen kometan den dune, azkenien joku asko da usatxitik eta inoz ezin izatzel du, baina, bueno, goak aprobetako, itxurona deko bentzet. Eta gauza bera, pasetan da, egiz izan, urrengo jokuegaz, Phantom Blade Zero, ja, desiratuek, azkenik jaso deu kaleratze datie, naiz eta ondino apurtxo itxeron bierko dugun, datorren urteko irailaren 9 iragarri dabe S-Game talde txinatarrekoak,
Eta, bueno, hau igual, zuentzako erakargartzea bezaleik, aritzetamian, eta lako Sekiro edo, bueno, Fromen bideojokuen jokukaz antzekotasun handiz edekon Hack and Slash titulu oso ikusgarri bet. Bueno, topera borrokak, etxain nagusien aurkako borroka bizkorrak, saiestiek, saltoak, kontraerasoak, nahiko aurkezpen ederra deko, txinatarran bideojoku honek. Kung Fu Punk termino erabiltzen da beha purbete jokue bera ezagutxera moteko, nahiz eta igual punk horregaz pasen dizen, ez? Ez dut ikusten horren besteko girotxe futurista edo otorkizunikoa, ez? Gizau da, bueno, mitologia txinatarrien, edo pentsen nahi dute, hortik tiretzen da bela bideojokuek, monstruakaz, etxaizek, izaki desberdinek, baina egiz esan, askotan pentseta dute, honek, joku txinatarrak igual, ez trene arte, ez toztia eskorek erakartzen, bat itxaron gudot, ez? Black Myth Wukongigaz pastea ate moduen, baina Phantom Blade Zero honek oso itxurona deko, eta ikusi dugu zen bidizak benetan ikusgarri dire, orduen jarraitzeko beste bat. Ganera, oinartien, bueno, uste azikera baten, oinartien PC bosterako iragarritze egonda, azikera baten epatzen mien, PC-erako ongo zala edo ez, baina gero bertan bera gelitzu zen PC-ko berzina, edo ospien barrera epatzen, baina hain bai, kaleratze dati izaztute PC-erako belduko dala baiztatu dabe berriro, txinatarrak, osake, datorren urtera arte itxaron birko dugu Phantom Blade Zero hau probetako. Igual, Souls estilo baino gehiago, Hack and Slash bat ez du maten gehiago? Oso oskarra irutzen zai. Hack and Slash da berez, baina nik uste gero munduen beran funtzionamendu eta gehizau dala, esango dugu Fromen jokuen estilokoa, ez gehitxo. Ok. Itxura hona auka. Eta kurioso ez, azken urtetan txinatar konpainien jolas hauek ze boom izaten ari dian. Mugukon izan zale lengolako handia ertetzekoa, eta ematen du, jarraitzera dihoztela beste estudio batzuk. Beraz, albiste bozgarria, herrialde bat kriston potentziala daukana hasi zaizkigu bideojokoak ateratzen, eta ematen du, ambizio handiko bideojokoa diala, beraz. Bai, barik. Bai jokarretasune, bai aurkezpena bera, honenak ikaragartzea ere izan. Beste joku txikitxo bategaz goaz, ja bukatzen joateko, Day for Night taldiek, enaban ezagutzen, uste dut eure lehenengo bideojoku dela, baina Bradley the Butcher, deitzen dan, plataforma joku oso berezitxu bet ezagutzera emone ban Game Awardsetan, olako askonar bat izango da gure protagonistia, eta dekogu, apurbet Astrobot edo Mario irudien premisi hartzen daben bideojokue. Horrek baino, igual gehitxo da Conker's Bad Fur Day, mitikoan premisiez nahiko ganberrotxu, nahiko berezitxu dela moten dugu. Azkona horrenegaz, irude mundu koloretsuek zarkatuko dugu, baina aldi berien, zan dugu moduen, ganberra datxu asko dauz hor, bilurrizko jokuen elementu batzuk edo girotxeren bat edo beste, maia futuristak, apurretan etarik hartzen du jokuek, baina bai epatu biorra bere mekanika edo proposamen berezizien izango dan. Kokalekuetako objetuek edo eraikinek eraldatzeko, esako dugu modu batera, ahalmen hauko dugu gure protagonistiek, eta horreri, olako gaitasunek edo berezitasunek esleitu halko dutxi ez. Adibidez ikusten da montu baten kokalekutako elementu horrek igual tamaina sanditzen dozela, edo olako propietate leherkorrak emotu etxiza da horren aldeuzela jaurti beste leku batzuk apurtzeko, edo estandak esortzeko, olako geuzetan ardaztuko da bideojokue. Baina, talde ezagunena izan arren oso aurkezpen politxe eta benetan jarraitzeko, Bradley the Butcher. Lander, fijatzen baza trailerrian, egiten daben aldaketak, egiten dabena da, dare elementu batzuk, darela, bakizu, lauki zurita beltzekin, ez? Izango zen alfa kanal bat edo lako zehose, eta egiten dabena da hori, eraldatu, izango zen, nodo bidezko eraldaketa desberdinak aplikatuz, ez? Baina, ez da horretara Unreal bat, o Blender bat. Ez da horretara mugatzen, gero beste objetu batzuk ikusi dugu horrela aldatzen, da ez da horretara dinuzun, ez? Zuri beltzezko laukizare horretara mugatzen. Petzen eman horretan azikeran, baina gero beste gozatxu batzu dauz bai. Orduen suposatzea dut igual, oinoko lanin dauzela edo beste liparik. Eraikinetako elementu batzuk hartu dauzela simple, da gero beste objetu batzukaz lortu dabela horren simplik izen barik aldatzeko aukera hori. Baina, nahiko itxura politxe eta simpatikoa deslugo
bai izango da, Bradley the Butcher hau. Eta, bueno, lan iragarpen nagusizek bukatut, askar batien aipatu gure izeot bertatik pasazan beste, bueno, proposamentzu bet. Street Fighterren film barri zebe aurkeztu zen The Game Awards-etan. Ez dakit trailerra ikusi duzuen, baina mesedez ikusi. Eta bota zuen iritsizek, zendik ez dakiz pentze. Bueno, itxura batien oinarteko Street Fighteran filmerik potentin izango da. Pertsonaia nagusizek daiko Sanjute taldi berien ez dauzela esan beharra dau. Dana ikusko duz, Ryu, Chun-Li, Blanka, Bison, Akuma, izagonek Street Fighterren historiako pertsonaiarik ezagunena dauzela bertan. Eta, bueno, nahiko casting potente eukidea bai, 50 Cent, ikusten da hortik, bueno, pertsona Jason Momoa, nahiko aktore ezagune, pestatxuk ez horren beste, bueno, besterik barik, Holan, izteko Game Awards-an kontu hau, aipatu gure izeot, eta ia, datorren urtin estreneko da, osake ikusko dugu, zelako txirioa zatorren. Parra itende, porque bideoa ikusita ematen du pelikula hartu berdula zaplastikoa zineman. Bai, emoten YouTubeko korto oso landu betala, ez dakit. Gauza benetan berezizte. Bueno, besterik barik, gaudenagaz bukatzeko, eta bai izan behar da Damian, ez? Beste, The Game Awards-ak ez dizela bideojogo munduko sari bakarrak, eta gozatxo gehiago zela, bai. Adrela gauza oso importantia bai, ez? Adibidez, Gamerontzia sariak. Eta 2025ko Gamerontzia sariak gaur ireki, eta abenduaren 31 arte irekitza egongo die. Bueno, kasu honetan bihar irekitzen dira uste dut, ez, Lander? Bueno, berez irekitzi dauz, ja. Topetan baduzu hortik estekatxu bet. Topatzen baduzu esteka gaur, eta bestela bihar egon adi Telegramera eta gamerontzia.eusera, ze agertuko da. Eta igual hemen primizian ipini leike de bai, ez? Lander hori igual ipini zenke Twitchen, eta ia ikusi da benak, entzuten da benak, entzuten da momentuan, jakin dagoen, eta ia boskatzeko aukera eukiko dago. Eta, bueno, ze komentatu da, urtengoa, esan dugun bezala, Keystone Leia potentia izango dela, alde batetik baseuko gune bideojoku handi eta txikixak aspalditzik espero egin zenak, eta urten estrenatu bidezienak, Silson aura adibidez, Metroid Prime Lau, Death Stranding B, Hades B, Mario Kart World, eta bestetik ez egin zuenak espero, baina igual gure lortu da benak sartzia gure topetan, eta kasu honetan Expedition 33, Claroscur Maixulana, Donkey Kong Bonanza, Split Fiction, Ghost of Yotei, eta olakoak bauzkagu. Eta, bueno, ez dugu ingo generoakako kategoriarik, ze bestela, eta landazak esaten dut arrazoia daukan bezala, bestela 500.000 aldiz topatuko ditugu izen berdinak. Orduan, bueno, ingo duguna da, nahi duzuen jokua bozkatzeko aukera eman, eta gainera zuek nahi baldin baduzue besteren bozkatzea be, ipini, bai. Hemen galdetegia, hori izan dugun bezala, 31an itxiko da, urte guztia daukazue, geratzen den guztia daukazue bozkatzeko. Eta gero baita bango da, olako apartatutxo bat, Euskal jokuak nabarmentzeko. Izango dira bi kategoria, bat izango da Euskal Herriko 2025ko bideojokorik onena, eta bestia, euskeratzeari buruz izango da, ez? Azkenean, euskeratu dien jokuen bozkaketa. Eta, bueno, hor bai, komentatu behar da, parte hartzeak oparitxo bat ekarri leikela, 20 euroko oparitxo hartela sosketatuko da, inkesta modu egokian bete da benen artean, eta, gero irabazliak erabakiko dau, ze plataformatan nahi daben txartel hori erabili. Eta, bueno, sarituak irabazle honekin, txartel honen irabazlearekin batera ezagutaratzera emango die datorren urte hasieran. Eta, bueno, ez dakit zerbait gehiago komentatzea nahi dozun, Lander? Ez, igual datorren urtin komenteko dugule, ez? Irratzaioen bertan, ia zentzuk izan zen irabazliek eta jentik zer gustatu da, bueno, ia proturruntzen garen, ez? Game Awards-etako edo ez. Agian ez datorren urteko lehenengo saioan, ez da? Baina lehenengo tarikotan, bai. Hori da. Hori da, esan gait, bakatu. Ez, aipatu zeuk nola bizari dauden euskarazko jolazen inguruan. Bueno, jarraitu behar dugu beti bezala euskaratutako jolasekin aipatu, ze gainera azkenei asteetan o azken saiotan nahiko jolasek gara aurkezten, urte ukararan ohiko izaten da bezala. Eta, bueno, orain, euskaraz ofizialki estrenatu den bideojoko bat datarko izu, izena una No Vacancy Tonight.
Eta, garatzaia katalana da, Momiji Games estudioa, eta Steamen estrenatu zen irailean, baina aurki doako eguneratze bat jaso du, eta bertan eguneratzekin batera euskarazko itzulpena etorri da. Itzulpen honetaz, Naiara Sorozabal kidea arduratu da, azken finean berak esan zigunez joko diseinuan eta probetan lagundu zion garatzaileari, azken finean garatzailea pertsona bakarra baita. Eta jolasari daukionez, bertan bera utzitako 86 izeneko oetelean esnatuko da gure protagonista, eta ikusiko du segituan, ez dela ohiko hotel bat, eta gauza berezia gertatzen direla bertan, eta misterio horrei aurrein beharko dio hoteletik ihes egitea nahi badu. Azken finean, ihes egiteko puzzle ezberdinak asmatu beharko ditu, eta hoiekin aurkitu beharko du irtera ibilbidea. Eta azken finean, premisa pixka bat, amnesia bezalako jolas batetan oinarritzen dela esan dezakegu, mustro ezberdinak agertzen direlarik. Esan beharra dago, PC-erako batarik atera den jolasa dela, Steam plataforman, eta gainera, erosi aurretik probatxo bat egiten nahi bat zute, demoa jolasteko aukera ez dute, eta gainera, sortez, demoa ere euskaraz poratzeko aukera zute, beraz, nik uste ez da hola eskusarik probatxo bat emateko gutxienez. Eta betikoa ez, gure bardetik Naiara Sorozabali eskerrak eman, bideojokoa euskaratzeaz, arduratzeaz, eta baita ere noski, Momiji Games garatzaileari ere ofizialki sartzen usteatik, eta gainera, ze gehiago demoa jarri, eta gainera demoan ere euskarazko aukera emateatik. Beraz, nik uste beti ala albiste polita, jolasa originalki ateratzen denean euskaraz eta ofizialki. Eta jolas, ez dakit estilo honetako jolas asko dauzkagun, egia esan. Beti izan eta hau, baina ezke genero guztietan ateratzen ditugu jolasek euskal komunitateak. Nik izan dut justo bileruzkoa badauzela bat ematzuk, amnesia eta somatika zitxe, batez baina Silent Hill, bileruzko generoan euskaltzali bada bizortopera, bai. Zitali biltzen da asko, bakit hori. Beti da pozgarria, eta nik uste urtea maitzeko jolas hau izan da euskaraz. Ez dakik goratzen gehan landera urten zenbat jolas izan dira, baina bastante esango nuke izan diala. Eukiduz bat ematzuk, ez dakigu gehiago helduko dizen urti bukatu berdik, paselik ebe bai, baina momentuz 23 bideojoko gaz urten. Ondo, azkenean dara gauzen denboran, ondo gogo esan jakitzea, gu hasi aurretik zenbat zeren, zenbat zeuzkogun guk identifikatuta, eta gero ordutik, zenbat egon dien. Hori da, horretarako euskarazko bideojokuen zerrandara sartu ezkero, hor badeko zue azalpenin bertan agertzen da, estatistikan, ataltxu, eta hor zerrendatzen dire, urtero estrena izen bideojokuek euskaraz. Hori. Informazioan hasta ondo gongo, segurunik. Ez, baina, ikusten da, guztatu baten, hori jakitia zenbat, miakonan batuketa, baina ez dia asko, esaten dut, 20 bat asko jota, 2013 arte, eta gero ikusten da, 2014tik aurrera, urtian ja praktikamente lehenguan 4, eta hortik aurrera sortzitik gora beti, eta 2020tik aurrera 25 inguru. Praktikamente 2021tik 24ra 100 joku. Bai, egon da gorakada nabarmena egiz esan, bai, alde batetik guk itzultzen duguzena, gero komunitatibe topera beltzen dela, egiz esan, eta kristolan nahitzen. Baina liberien beti digune, gero ez da euskal garatzaile egiz hau dauz, eta horrek euren jokuek euskera eskaleratzeko lan nahitzen da, edizionez. Eta holango, oingo langa hau, ez da? Probesten gabiz 20 piku bideojokuaz, ganditzen dugun, eta ondino gehiago ikusten. Bueno, eta gainera, esan dutena ez dago ondo, karo, esaten estadistiketan, esan ez begiratzen, eta ez esan jokuaren argitaratzea. Osea, oraindik eta askoz gehiago da, kurba, bai. 2014raino, ikusi hau kontauleik errezagoa da. Zeren, 8 joku, 14an bat, ez dakik gori sartzen den gure barne gero, ez? Baina, zeukogun identifikatuta behintzat, 7 joku 8,
eta beste 209 izan die 14tik aurrera. Eta hori da, azkenengoak izan die emankorrenak, asko Bai, baitik. bai. Bai. Bai, Oso egize ondo. da, oingoan egule ikusigu berak adie, ze alde batetik, digipenek uste eta aurten joku bakarrak alderatu dabela ikaslen aldetik, normalien Mhm. 4 edo 5 alderatzen dabez, orduan neko txugoten dira. Mhm. Eta gero bestalde, aurten ez dugu egin Euskal Game Jam topaketia, ez bertan bera etxe duguleko, komentiko dugu zorri buruzko barriz datorren urtien. Mhm. Ba, klaro, hor dauzen jokuek be gehitzen gehitu zen zerrendara, eta orduan, goraka datxun Bai. nabarmena gotezan, ez? Baina, bueno, Amarreko alde hori, ez? Izan Hori daike da. asaltu dena. hori da. Baina, bueno, oso txukuna da, netzate 25 neurriua mantendu eskero, hor poliki. Hori da, eta Eta gainera ez da bakarrik joku kopuru da, joku bakoitzak ez, zenbat Hori da. stream daukan, eta zelakoa dan, desberdina da, Hori da, noski. hori da. Bai, da nik uste eta aurten ikusi dugu zen itxulpinak oso potente dizela orokorrean. Joku handizek eta aldi berien testu aldetik be nahiko potentiek. Silent Hill bera ipatu dugu, Balatro, ez? Hor joku handizek, Link's Awakening, bueno, on direztanetarik egon da. Bikain. Bueno, oin be pasatu gara, betiko bezala, azken aldean gertatzen gadakun bezala, eta hemen gura izak sartu beharko die, baina bueno, eskertzen da, batez be egon zatenak, tope parte hartzen txatian, eta batez be iruzkinak lagatzen dituzunak, ez? Azkenean hori da interesgarriena, momentuko interakzio hori, eta, bueno, ondo ibili, gabonetan, jolastu aldo zen guztia, eta bestela ondo ibili baita. Osea, aprobetxatu, zela ala. Bai, bueltan egon gara, ia. Ingo dugu, eta gube troko gara jugu izagaz. Hori. Hale, oporronak izan. Agur. Agur.